Kaso, hortzia gauez begiratzen dugunean, izarrak eta planetak nahiko geldirik daudela iruditzen zaigu, ezta? Eta noizean behin, izarri eskor bat ikusi dezakegu nola pasatzen den hortzian barrena, ezta? Baina badaude, objektu batzuk ikusteko aukera ere bai, nola mugitzen diren eta hortzia nola pasatzen duten denbora luze batean. Zeharkatzen dute hortzi guztia. Eta zeintzu dire horiek, batetik hegazkinak, guk jakin dezakegu hegazkinak direla, argi intermitente batzuk dituztelako eta koetan torrela. Joaten dira, poliki. Eta bestetik daude satelite artifizialak. Satelite artifizialak ez dute argirik ematen hegazkinak bezala. Beraiek egiten dutena da, eguzkiaren izpiak isladatu gure begitara. Eta orduan, satelite artifizial hori sartzen denean lurraren itzalean, orduan ezin izango ditugu ikusi. Noiz ikusi daitezke orduan satelite artifizialak? Iluna barret hasita lehenengo 3 ordutan. Gero itzalpean daude. Eta baita ere ikusi daitezke goizeko azkeneko 3 ordutan, ezta? Eguzkia atera aurretik, noski. Zenbat satelite artifizial daude lurraren orbitan? Milaka. Eta urtetik urtera, gero eta gehiago. Gure beharrak handitzen dijoaztelako. Satelite artifizialen norabidea ekialdetik mendebaldera, hauek estazio espazialak izaten dira, edo zientzilariek jarritako satelite artifizialak eta bar. Eta beste batzuk ikusiko ditugu iparretik egora edo egotik iparrera. Hauek izaten dira behaketarako sateliteak. Era hortara egiten dutelako lurrazal guztia begiratu, izan daitezke militarrak ere bai. Horiek gutxiago ikusten dira eta ilunagoak dira. Satelite batzuek izaten dute argi iraunkorra. Eta beste batzuk aldakorra. Aldakorra denean edo birak ari direlako satelite horiek edo nahiko irregularrak direlako. Argia aldakorra duten satelite artifizial horietako bat iridium sailekoak dira. 76 daude eta noizean behin argitasuna ikaragarria handitzen da, segundu batzutan. Eta gero txikitzen zaie. Satelite artifizialen artean jarraipen gehiena duena nazioarteko estazio espaziala da. Ingelesez ISS. Eta zergatik? Bere dimentsioko sondiak direlako. Ditu 109 metro luze eta 98 metro zabal. Furzelai bat, iaia, hor goitik pasatzen. Hortzian barrena. Eta lehen 3 pertsonantzako lekua zegoen, orain gaur egun 6 pertsona ere egon daitezke eta turistak joaten dira. Imaginatu, guretako bat horrea joatea, eta hor barruan, baldin badaude, ze ikusiko genuke, lurrari buelta ematen diogula, hor dut erdin. Gutxi gora bera, egunean, 15 bira ematen dizkiogu lurrari. Izugarrizko abiadura behar da hortarako, 28.000 kilometro orduko. Pentsatu, bira ematea lurrari, ordu terdin. Guk gora begiratzen badugu, ikusiko dugu estazio espaziala nola baduan, hortik, barrera, argitasun desente izaten du, eta gero sartu egiten da. Eta handik ordu terdira, berriro ikusiko dugu pasatzen. Guk jakin dezakegu non dagoen interneten begiratuta. Zean daude horri asko eta kokatzen digute estazio espaziala nun dagoen. Orduan, badakizu. Hor goian dagoen estazio espazial erraldoi hori, ze poliki joan dira materia igotzen eta momentu honetan ditu 220.000 kilogramo, hau da, 220 tona biraka orbitan, eta urte batzuk gehiago aguantatuko dula, espero dute, baduzu jarraipen bat egiteko, ea aurkitzen dezu. Eta ikusteko aukera baldin badezu, primeran. Eta nik uste dut oso ondo pasatuko dezula aurkitzen dezunean. Zoragarria izango da. Beste bat arte, agur.